2012 urtea oroar, iraganean zer ginen eta gaur egun zer garen aldarrikatuz pasa genuen. Euskal Herritarrak ginen 1512an, Etxarriaranak sortu zenean. Euskal Herritarrak 1512an, Gaztelako Armadak Nafarroko konkistatu zuenean. Eta Euskal Herritarrak gara gaur egun ere. Hizkuntza batek, ohitura eta kultura batek egiten gaitu Euskal Herritar. Zer ginen, zer garen eta etorkizunean zer izan nahi dugun izan dira beraz gure ekimenen oinarriak. Bide horretatik dator momentu honetan martxan dugun zer ekimena. 2013an erabakitzeko eskubidea jarri nahi dugu Etxarriaron eskura. Ariketa demokratiko bat. Benetako demokrazian oinarri behar lukeen eskubidea praktikara eraman nahi dugu. Otsailaren 2an abiatu genuen galdeketa prozesua. Udal agintariei erabakitzeko eskubidea bermatzeko eskaera eginez. 27/2007 foru legeak dioen moduan, udal erroldaren 10%aren sinedurak babes bezala behar genituen eskaera udalera eramateko. Gure herriko udal errolda kontutan hartuta 200 sinedura behar genituen. Gaur hona, eskaera erregistratzera 360 sinedurekin gatoz. 360 herritarren sinedurek ematen diguten babesarekin beraz, galdeketa prozesua martxan jartzeko eskaria sartuko dugu udalean. Behin hau eginda, udalak pleno berezi batean eztabaidatu beharko du gure eskaera. Azkenik, agerraldi honen bidez beraz, udalera bere sinadura ematera hurbildu diren etxarriarrak zoriondu nahi ditugu. Bide batez, ondorengo egunetan, jakitera emanen den egunean, eskaera hau eztabaidatuko den pleno berezira etortzeko gonbidapena egiten diegu etxarriarrei. Eta azkenik, udal agintariei dei berezi bat. 360 herritarren sinaduraz babestutako eskaera aintzat har dezaten. Erabakitzeko eskubidea gure esku dago. Etxarriaran atzen 2013ko apirilaren 18.